Aitonak konta idazu, haizeak esaten duena. Aitonak kanta idazu, txoritxoen kantu alaia. Mendietan kulunkan pozik, odeiekin jolasten naiz ni. Aitona, ni beti izango naiz zurekin. Etxeberria. Heidiren aitonak ohi baino lehenago mozten zuen belarra egunero Dorflira jeitsi eta alokatu zuen etxe zaharra berritzeko. Pixkanaka, gero eta itxura hobea zuen etxeak. Herritar guztien ahotan zebilen aitonaren erabakia. Ondorio berera iritsi ziren denak, izugarri maite zuela Heidi berriro herrian bizitzea erabakitzeko. Egia esan, herritarrak pozik zeuden zaharrak hartutako erabakiarekin. Izan ere, ez zuten adiskide ez izateko arrazoirik. Aitonak egun osoa herrian pasatzen zuenez, Heidik egin behar etxeko lan guztiak. Hauntzak zaindu, etxola garbitu, janaria prestatu eta arropa garbitu. Dena prest egoten zen eta txukun Aitona etxeratzen zenerako. Udazkena harin joan zitzaien, bertan zuten negua, ia konturatu gabe. Elurra hasi zuen mara-mara, halako batean Etxeberrira joatea erabaki zuten. Etxola itxi eta Dorflira jaitsi ziren. Eurekin batera jaitsi zen Pello laguntzeko asmoz. Pixkanaka, atzean gelditu zen Etxola. Ez ziren mendira uda iritsi arte itzuliko. Aitona, itxaron pixka bat. Amona agurtu nahi dut, utziko? Jakina, baina bizkor ibili. Bai. Amona, Heidi etorri da. Egunon, Heidi. Amona, herrira goaz gaur. Negu osoa han pasatuko dugu. Oso pozik nago, Heidi, azkenean eskolara joango zara. Herrian ez du mendian bezain besteko hotzik egiten, han asko zobeto egongo zara politxori. Bai, etorriko naiz noizean behinzu ikustera eta salmoak irakurtzera benetan. Mil esker, txiki. Agur, Amona, hurren arte. Gauza asko eraman beharko dituzue. Pello, lagundu iezu. Horretan ari naiz. Kontu zibili! Gorantziak Aitonari.
Oso pozik nago aitonak hartu duen erabakiarekin. Baita ni ere, ama. Azkenean etorri dira herrira. Heidik oso itxura ona du. Hori da gure etxea. Bai, ez da Aitona. Nola asmatu duzu? Zeuk esan zenuen da, etxe handia eta zarra zela. Noski. Guazen, Polita. Egia da zarra eta handia dela. Harrituta, sartu, ea gustatzen zaizun. Ez du etxea ematen. Aizak, pello, ator pixka bat laguntzera! Banoa! Hau ote da eskorta. Zu hemen biziko zara, Polita, itxaron pixka batean. Hauxe sukalde handia, non daude logelak? Bilatu zeuk, ea aurkitzen dituzun. Izugarri handia da etxea. Oso ederra da naiz eta kanpotik zarritxura izan. Hori berogailua. Oe hau niretzat izango da, orduan hau da nire gela. Aitona hau da nire gela? Bai, oso handia da, berogailurik ez palego izoztuko zinateke. Zara jarria da, mi eskerra Aitona. Enuen espero etxe horren ederra izango zenik. Kontxo, poste naiz, Heidi. Pello, hau da nire gela. Zeidu ditzen zaizu gustatzen? Bai, enuen uste hemen horren gela handia egongo zenik. Enintzen inoiz sartu etxe honetan. Aurretik pasatzea beldurra ematen zidan sorginduta dagoela esaten dute. Sorginduta? Orduan mamuen bila joango gara, bai? Hau da zure gela? Bai, horixe. Arraio pola non sartu ote da? Heidi! Heidi! Egundoko susto eman didazu. Etxea sorginduta dago, mamuak daude. Ez dute laturik, zerua ikusten da. Aitona! Zer da? Etxe harrigarria da, ez dute laturik. Ui, goxo dago hau. Alegin guztiak egingo ditugu hemen gustura bizitzeko. Asko gustatu zaite etxea zuri ez, Pello? Niri ere bai. Eskutaketan jolastuko gara, hemen eskutaleku mordoa dago, ez da Aitona? Ospatu egingo dugu. Gauza mordoa erosi du. Entzun duzu, Pello? Pelloki izugarri lagundu digu. Geldia digurekin bazkaltzen. Benetan diozu, eskerrik asko.
sudurra hasi du. Etxera joan behar dut lehenbailen. Oso goxoa zegoen bazkaria, eskerrik asko. Ez horregatik, jantzi arropa hotz handia egiten diketa. Bihar eskolara joango nahi, zuere joango zara, Pello? Agian. Tira biharrez, elurra egingo duta. Eta zer? Elurra ari duen egunetan, enaiz eskolara joaten gogorra da menditi jaistea. Baina nahi baduzu etorriko naiz jolasean ibiltzeko. Ongi, baina ona etorri behar baduzu zergatik ez eskolara. Pello, orain ez duk piper egiteko aitzakiarik. Nirekin joango zara. Izan ere zugabe ez dut ondo pasatuko, nik ez dut lagunik eskolan oraindik. Albadut joango naiz. Bai, noski, hitzeman joango zarela. Tira, tolestu besoak. Tolestu? Hitzematen dut, sudurraziko zait, betetzen ez badut. Begira! Eta orain hau. Ai, Egin duzu, hitza bete behar duzu. Ez du balio, horrek ez du balio. Pello, ideak egindik eskolara joan behar duk. Ez duk beste erremediorik, oa etxera. Mercedes etorri bihar. Ongi etorriko naiz. Ederki. Agur! Pello, jantzi zakau oztuko haiz bestela. Eskerrik asko. Ziur bihar eskolara etorriko zarela. Hitza eman dizut. Etxe berrian gaude, jakina. Jaiki egin behar dut, gaur eskolara joan behar dut. Edurrari du oraindik. Pello, etorriko zara? Ea ba, banoa. Nora zoaz, Pello? Eskolara, Esan du eskolara, hori miraria. Oso goiz da oraindik? aurrena iritsi nahi dut eta gaur ezin dut utxegin. Hitz eman dut eta betetzen ez badut sudurra hasiko zait. Ze esan du sudurra? Ze gertatu ote zaio mutikoari? Hau da lehen aldia behartu gabe eskolara joaten dena. Ama! Txanoa eta lepokoa, hotz handia egiten du. Bai, seme. Horren besteko presarekin ahaztu egin zait. Agur! Aupa! Atertu du! Gaur aurrera izango naiz. Goizegi etorriko nintzen. Jainko arren, zer egingo dut? Ze gertatzen zaizu? Oh, Pello, eskerrak hemen zauden. Egingo didazu mesede bat? Emango diozu Tindel jaunari poltsa hau? Tindel jaunari? Bai, nire koñatuari. Maien feltera doa tren hartzera eta poltsa astu zaio. Garrantzitsua da. Joango zara, Pello? Bai, baina orduan berandu iritsiko naiz eskolara. Oraintxe atera da, lasterka bazoaz bere alaxi harrapatuko duzu. Zoaz! Baina nik ez dut ezagutzen. Bidean aurkituko duzu, gizon lodia eta izardi patxetan ibiltzen da beti, favorez, Pello. Ez, ezin dut. Tindel jauna oso eskuzabala da.
Ziur nago poltsara maten badiozu, eskupeko ederra emango dizula. Eskupekoa? Bai, korri! Oi! Airea, noa! Mil esker! Jufi! Ez dut inor ikusten. Non sartu ote da? Naiz aurrena! Ni bigarrena! Oh! Egunon! Ze gertatzen da? Ea ba. Heidi da, zorraren biloba. Egunon! Egunon! Eskolara etorri da. Bai, Heidi etorri da. Egunero etorriko zara? Atzo jaitsi nintzen menditik. Nik banekien, zarrarekin eta pelorekin iristen ikusi zintudan. Soineko horrekin ez duzu iriko neska aberatsa ematen. Alda zaitez. Mai hori neska honena da. Zurea da, barkatu. Esan, Heidi, ze mailatan zaude? Ez dakit, orain arte naiz eskolara joan. Aizu, ez zinen eskolara joaten Frankfurten ala? Ni ez. Orduan lehen mailan zaude. Non da nire maila esan? Nik zer dakit, pasango dizute. Zergatik ez zara peloren mailan esertzen? Ez da zure laguna? Sartuta dago. Tira, esan non esertzen den pello. Inon nerez. Ez dakizu atzo elurra hasi zuela? Pello ez da etorriko eskolara elurra izoztu arte. Elurra egiten duenean piper egiten du beti. Gaur etorriko da hitza eman zidan eta ez dit sekula gezurra esaten. Benetan uste duzu etorriko dela? Bai, noski hitza eman zidala esan dut. Tira, ikusiko dugu. Ez zaitez haserretu? Heidi, pozten hauzu hemen ikusteak. Ezagutzen duzue, Heidi da, gaurtik aurrera gurekin ikasiko du. Atseginak izan beraikin, altxeskuak eta eman hitza. Bai! Ederki. Heidi, eser zaitez. Ez dut tokirik. Kontxo, egia da. Oraingoz pelorena erabiliko duzu. Eta etortzen denean zer egingo dut. Ez da etorriko, elurrari duen bitartean ez da agertuko. Bai, etorriko da! Ixo. Zu eseri hor eta pello agertzen bada erabakiko dugu. Bai. Ze gertatu ote zaio? Oso berandu da. Astuna da, poltsa. Mutiko, Poltsa, hori nire zurea da. aduk. Bai, mila esker, eskerrik asko, herrira itzuli beharko nian bestela. Eskertzen diat. Tira, bide luzea eginduk. Gozeak egongo aiz, ezta? Baienfeleko ostatuan gozaltzera gonbidatzea dut. Zer diok? Ez, mil esker ezin dut eskolara joan behar du. Eskolara esan duk, hori txorakeria. Ni urtean behin edo bi alditan joaten ninduan gehienera jota ere. Benetan esaten dizut hitza eman du. Etza gehiago, pentsatu. Hau izan da lehen ikasgaia. Arrazoi genuen, ez da etorri! Itxaron eskola ez da oraindik bukatu. Pellok sarri jaten du hitza, ze uste zenuen ba. Hori gezurra da, etorriko da! Begiratzera noa! Zer du ordea? Pello, zergatik ez zara eskolara etorri. Ez duzu hitza bete, sudurra hasiko zaizu!
Zer egingo dut orain eskola itxita egongo da Dorflira itzultzen naizenerako? Bihar ere zabalduko ditizte kateak, baina bihar ez du bapo jateko aukera izango. Ez diatuzte olako jakiak maiz jaten dituanik. Tira, ja, lasai. Ze, gozoa? Mil esker, jauna. Benetan eskolara joan behar dut. Ezin naiz denbora gehiago gelditu. Baina, zergatik presa hori? Heidiri hitzeman nion eskolara joango nintzela gaur. Heidi? Etzekian orden neska hori. Sentitzen diat ba, zerbait gehiago eskaini nahi nian, pastel batzuk edo. Tira. Hartu, txampon hauek iretzat ditu. Tira, oa behingoz eta goraintziak Heidiri. Eskerrik asko. Eta orain, zue kalkulatu azaldu nizuen bezala. Ulertu duzue? Bai! Pello, horren beste gorrotu duzu eskola? Heidi. Zer duzu, txiki? Urduri zaude lehen eguna delako? Ez. Zer gertatu zaizu? Maienfeltetik etorri naiz lasterka gelditu gabe. Hau trepako mina. Mina handia duzu? Zergatik joan zara Maienfeltera? Oi, Perio, itzuli zara. Eman diozu poltsa? Bai. Zer duzu? Maienfeltetik etorri da lasterka gelditu gabe. Hain urrutira joan zara? Sentitzen dut. Hobeto zaude? Zergatik joan da araino? Nire koñatuari poltsa aztu zaio etxean. Nik Pellorekin egin dut opotaren bila joateko eskatu diot. Pello! Orain ikusten dut ez duzula zeure itzaian. Pello, gaur ere, zara etorri, Gezurtiak, Pello, ketzuela bere hitza betetzen esan duzu, sudurrak hasiko zaizkizue! Pello, esan du tripako mina zuela, ez da egia ordea, plantak egin ditu beldur zen sudurra hasiko zitzaiola. Tuntuna! Elurra ari du mara-mara. Etxe barruan ordea goxo-goxo daude denak. Aitonak gogor egin du lan eta zoriontsu da orain. Fuyu mo sukkari fukamatta aru hi,デルフリ村の学校でソリの競争が行われることを知ったハイジはペーターに出るように勧めます。ところがペーターには競争用のソリがありません。困ったペーターはおじいさんに大工道具を借りて競争用のソリを自分で作ることにします。出来上がったソリを引き、ペーターはハイジと一緒に颯爽と出かけていくのでした。次回は頑張れペーター。お楽しみにね。Dira zure ondoan. Yola bati, yola bati, yola bati, yola bati, yola